Gazte zeineldu elkarrekin Abant lelopean ehunka izan ziren astelenean Donostiako uretara bota ziren piratak. Arratsaldeko abordaiaren aurretik egun luzea izan zuten piratek. Goizean goiz hasi ziren txalupak prestatzen eta paintzen. Goizeko lanak bukatuta herri bazkarian barritu zituzten indarrak. Arratsaldeko postetan lehertu zen festa, txupinak Donostiako zeruan eztanda egitearekin batera. Ordurako beren baltsetan prest zeuden piratak, arraunei eragin eta txalupak portutik atera zituzten, Kontxako badia zeharkatu eta hondartzara iristeko. Donostiako kaia jendez lepo zegoen, itsasora begiratzeko zirrikiturik utzi gabe. Aratz Trezet izan zen jai herrikoi eta parte hartzaileen aldeko pregoia irakurri eta txupina jaurti zuena. Kuadrien arteko bilkura bat, bakoitza bere baltsa egiten du eta gero guztia batera Donostia bordatzen dugu jai herrikoien alde. Egun guztiko gauza da, montajea, bazkaria eta ondoren ja abordajea. Antolatzaileen ustez Donostiako aste nagusian dauden gabeziak estaltzeko sortu zen abordaia. Beti ere, jai herrikoiak bultzatzeko asmoz. Donostiako aste nagusian ikusten zen etzeola jai herrikoiik eta bueno, ikusten zen beharra zerbait alternatiba egiteko, zerbait parte hartzaile egiteko eta bueno, ba, sortu zen piraten ideia hau. Piratak egunero egiten dituzte beraien gauza, baina bueno, abordaia da exito gehien duen ekintza, bakoitza kuadria bakoitza edo nahi duena apuntatzen da, bere baltsa hartu eta Donostia abordatzen du jai herrikoien alde. Urtetik urtera geroz eta jende gehiago hartzen du parte abordaian eta ikusle kopurua ere goraka doa. Lorpen horrekin pozik daude arduradunak. Ikusten da jendeak beharra daukala jai herrikoien alde egiteko, jendeak parte hartu nahi duela. Aurten ja 3.000 pertsona inguru juntatu gara hemen. Eta bueno, argi dago jendeak zer nahi duen, jai herrikoia nahi duela. Pirata guztiek ez zuten bide osoa egitea lortu eta asko uretan geratu ziren hondartzara iritsi ezinik. Aurtengoa bukatu arren, beste hainbat pirata ziur prest daudela datorren urtean ere Donostia bordatzeko.